Kaixo, egunon da ongi etorri denoi, egunon eta ongi etorri Gipuzkoa Apps sariketa honetara eta baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiko jauregira. Zer da Gipuzkoa Apps? Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatzen duen lehiaketa bat da, 3 sari ematen dira, 6.000 euro denera, eta hor aukeratzen dira 3 aplikaziorik onenak. Informazioaren gizartearen zuzendaritzak, Gipuzkoako IKT-en esparruko enpresek eta ekintzailek gailu mugikorretarako aplikazioen merkatuan sartzeko gonbitea luzatu nahi dizuegu, eta horretarako helburu hauek ditugu. Gipuzkoako informatikako teknologien sektorean berrikuntzaileen laguntzea, mugikorretarako aplikazioen merkatuan sar daitezen laguntzeko batez ere, Gipuzkoan garatutako mugikorrentzako aplikazioak ezagutzera ematea, Gipuzkoako kultura teknologiko sustatu eta jakitera ematea, eta IKT-en esparruan ekintzaile eta finalistak hauek izan dira. Code Syntax enpresa izan da, Tribual aplikazioarekin, eta Iñaki López Herrero, Dr. Shapesekin. Bueno, Tribualekin hasiko gara, Code Syntaxeko lagunak favorez, igo gora, Mikel Izarralde, gogoratu 3 minutu dituzula, eta epaimaia gero galderak egingo dizkizula baita ere. Beraz, lasai. Eskumara, ezta? Egunon, guk hasieratik sinestu dugu gure enpresan proiektu propioak ateratzearekin, eta Tribual horrela sortu genuen. Uztaian atera genuen eta gure lehenengo aplikazioa izan da, Android aplikazioa. Funtsean, trivial estiloko joko bada, jolasten hasi eta programak 5 galdera ematen dizkizu, aleatorioak. Galdera sorta bera 2 erabiltzaileri ematen zaie eta bien arteko lehia ematen da. Irabazleari puntuak ematen dizkiogu eta galtzaileari kendu. Puntuazio horretan oinarrituta sailkapen bat antolatzen dugu. Oso mekanika erraza dauka. 10-15 segunduan galdera guztiak erantzuten dira, ondo edo gaizki. Eta itsaskorra da, adiktiboa. Galdu duenak hurrengoan irabaztea nahiko du eta amorru horregatik berriz jolastuko du. Eta irabazi duenak irabazten jarraitzen nahi du, ez? Eta horregatik berriz jolasten du. Eta hori zifretan, datuetan ikusten da. Uztaietik deskarga hauek eta erabiltzaile hauek dauzkagu, eta 170.000 partida jokatu dira. Gu ez gara geldi egon Uztaietik ona, hainbat hobekuntza egin ditugu. Adibidez, tribuak sortu. Tribuak dira galdera tematikoentzat egindako taldetxoak, ez? Geografikoa, matematikoa, euskal literaturarena, umeentzat beste bat, eta eleaniztasunerako prest gaude. Euskara sortu genuen jokoa, baina jada ikusi dezakezuen moduan gazteleraz ere aurki aterako dugu. Non dago honen originaltasuna? Daukan mekanika erraz horrekin behartuta geunden galdera mordo bat edukitzera, ez? Eta gure harreta galdera sorkuntza prozesuan jarri genuen. Gaur egun 60.000 galdera dauzkagu, irailean 26.000 ziren, eta 60.000 galdera hauek ez ditugu esku sortu. Hori erokeria litzateke. Prozesamento informatiko bati esker automatikoki sortu ditugu galdera horiek. Eta ze hornitzaile erabiltzen ditugu? Sarean aurkitu daitezken hainbat iturri. Twitterreko traol batzuk jarraitzen ditugu, Wikipediatik, Google Appsetik, Armiarmatik, Euskaltzaindiatik eta beste hainbat ere bai. Eta hau egiten dugu datu libreak direlako. Gipuzkoa irekia ikusiko dugu urturrian. Eta galdera hauek sarean daude, askar pasatuko ditut. Goian dauzkazue, jolasten baduzue ikusiko duzue galdera mordoa daudela. Argazkia eman eta nun dagoen hori, hitza asmatu, bizkaieraz nola esaten da beste hitz hau, joan betetzen. Galdera pila bat daude, oso diferenteak. Bandera unongoa da, jolasten baduzue ikusiko dituzue. Pentsa baita, hemen inguruakarak ere badauzkagula, azkoitea dantoki bat nik azpeitea dela jarri nuen, eta pantalla zoamen daukagu, ukabikoak esango dute, pakete, bai. Hori ere ona da, horregatik da adiktiboa. Eta ja amaitzen dut, 60.000 galdera oraingoz, euskeraz gehiago sortuko ditugu. Beste hizkuntza batera pasatzen garanean zer esanik ez, eta gero, munduaren dominazioa. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Mikel, galderatxo bat, diru kontutan sartuko gea. Doainekoa da aplikazioa, ordu nola ikusten da sortu zenutenetik ona, hobekuntzak egin dituzuela, eta orduak sartzen aizatea horrekin. Nola daukezue pentsatuta hortiken aurrea? Marka zuriko tribualak jada 2 saldu ditugu. Eta hortik joko dugu aurrerantzean. Laster aterako dira.
Ondo, saldu dituzue. Bai, ez espero dut. Bueno, zorionak, eskerrik asko. Bai. Ito, dale, Eta amaitzeko app originalen saria emango dugu. Hau ere 2000 euroko sariarekin eta oroigarriarekin. Martin Garitano diputatu nagusiak emango du saria. Eta irabazlea kode sintaxeko Tribual da. Finalistak ere bere diploma jasoko du, kasu honetan Lore Martínez Aspek emango du informazio gizartearen zuzendariak, favorez igo gora Iñaki López Herrero. Amaitzen joateko, Jon Pelik favorez hitzatzuk esango dizkigu, ekitaldiari amaiera eman izateko. Nire deporarik ez diazuan behar, motzingot, danok ere gogua daukagulako gero luntxa, usto dagoela orduan, luntxerako desiatzen nengo zate gero konpartitzeko, baina ekitaldia iztea tokatzen zait, eta, azkena hitz egitea badaka, bizkat, esan dako guztiari zai esan da zerbait gehitzia, baina bai gauza bat gehituneko nuke zerbait esatea, eta batez ere Lore Martínez Aspe eta bere talde guztiari zorionak eta eskerrak eman antolatu duten honegatik, eta egindako lan guztiagatik, benetan pozgarria delako, eta hemen ikusten dian proiektuak benetan oso onak, oso positiboa direlako, ez? Eta azken 2 urteetan izaten egiran arrakasta proiektu hauetan eta ekimen hauetan. Egia da, Gipuzkoa lurralde industriala dela, eta industria esker krisiari hobeto aurre egiten ari garela. Gipuzkoa lurralde produktiboa da, ez da espekulazioarena gure jarrera, enpresek produktuak egiten dituzte eta produktu egiteko saldu egin behar dira. Hemen ikuste adibidez, produktuak saltzeko estrategia ezberdinak eta erronka ezberdinak, ez? Eta horrek saltzen dira enpresei edo pertsonei saldu behar dizkigu gero konsumitzeko. Gaur egun ordea informatikari gabe edo IKT arlorik gabe ezin daiteke ulertu enpresa mundua edo fabrikazio prozesuak. Eta ez da salmentakoak ere. Beraz, eta Lore Martínez Aspek lehen aurreratu duenez ere bai, IKTak gure ADN produktiboaren barnean daude. Apustu egiten dugu, aldunditik ere bai IKT horiek lantzeko eta indartzeko, eta teknologiaren aldeko apustua dago, eta uste dugu sektore hori indartu egin behar dela. Horregatik, behar ditugu informatikan edo IKT-tan adituak eta gaituak diren pertsonak. Eta gaur ikusten duguna da, hemen pertsona asko daudela, zaudetela, hortan gaituak eta gaitzen jarraitzen nahi duzuenak, ez? Eta hortan aurrera pausoak ematen jarraitu nahi duzuenak. Eta hori benetan pozgarria da. Industriaren zerbitzuan, zerbitzu sektorearen zerbitzuan ere bai, lehen sektorearen zerbitzuan, ikusi dugu lehen sektoreak ere IKT-en beharra badaukala, eta hortan ere ari gara aldundi honetatik. Beraz, IKT-en arloan oso zabala da eta zeharkakoa da enpresa ezberdinentzako. Beraz, produktu berriak behar ditugu eta merkatu berriak. Merkatua mundu guztian dago, ikusi dugu Kolonbian nola probatu zuten lehenengo APP-a probatzeko, baina gero Kolombia eta beste merkatu horiek ere saltzeko ere garrantzitsua dira, gero eta garrantzitsuagoak eta APP-tan nola ez. Gipuzkoako IKT sektorea erronka horiei aurre egiten ari da, eta aurre egiteko moduan dagoela uste dugu. Baditugu pertsona gaituak, baditugu pertsona prestatuak horretarako, eta gaur hemen ikusi ditugun frogak besterik ez dira gaur ikusi ditugun proiektuak, ez? Beraz, gure aldetik posik gaude baintzat, badakigulako benetan Gipuzkoako IKT sektorea indartsu dagoela eta aurrera egiten ere indartsu jarraituko duela. Nire aldetik besterik ez, eskerrak eman parte hartzei guztiei eta irabazleei zorionak, baina finalista guztiei zorionak,
eta animatu jarrai dezazuela proiektu berriak aurkezten, egongo delako hurrengo urtean ere APP eta Galileo Master lehiaketak eta sari banaketak. Beraz, mi esker eta zorionak. Luntxera joan aurretik, finalistak eta irabazleok igo zaitezte favorez hemen gora, familia argazkia ateratzeko eta denok batera argazketan agertzeko. Eta badakizu, aprobetxatu ezazuen networking pixkat egiteko eta hau guztia sozializatzeko, viralizatzeko eta epaimaiaren berri emateko baita ere. Mila esker eta hurrengo urtera arte.